erantzuna, gaur hemen Maulen ikusiko dugu, hori jadanik Amaiurren berian eman zinuten. Iraia zer da, dira 500 urteko gertakarietarik abiatu zira? Bai, gehia hoi izan da eta Nafarroa nik pentsatzen dut historioa handi eta zabala izan dila, eta guai 500 urte erreinu soberanoa zela. Nik maite dut egiazki herritarrek ikus dezaten, agian ez xeheki, baina historiaren gai batez, beke ikerdezen geho ze izan ahal izan den. Baina Nafarra izan da luzaz erreino soberanoa, eta 500 urte ez da hainbat, 10 bat generazione, eta nik pentsatzen dut egon dela kasik 12 mende begain. Lur madarikatu dela, ultza nahiko zaituen, herri baten desegitera. Amaiurreko jente kontaktatu nielaik, ikusi ahal izanean nula jente anitzek asimilatzen ziren Amaiurreko gazteluko toki hori eta monolito hori frankismoari. Hagin sofritu zielakoz eta lautan hoi urtetako jentek hasteko beren semer, aizilak belaharkan edo hola. Omen, arraitu zen ez hori utzi eta ilorrien pian, hori da politika eta gaizaukera. Eta nahi izan dute errakutsi, ze pasatu den, eta egin gertakari berrezi bat beren herrian. Eta izan da gauza oso unkigarria, monolito horren aldepean, soro batetan, egin du ikuskizun hori. Ez da rekonstituzione bat, da evokazione bat, beti ber harriak teatzen ditugu, abantza, kanta, bena nik pentsatzen dut gure historioak merezi dila holako irakurketa bat. Bai, historia gai sentsiblea da, erran duzu bezala, eta ardurenean irabazleek idazten dute historia, eta artista batentzat zaila daiteke, beti artistaren libertatea bada, baina zaila daiteke historiako gaiak aipatzea. Bai, egia da, xeheki beden bai, ezi horre badakit badela eta bi irritzi batzuk garen duten Nafarroak aspalditik naizela gaztelako kortean sartu eta naizutela frantsesa ohiltu, bada teoria hori. Baina nik beste teori bat defenditzen aldut, zergatik hainbeste hil izan dahan, zertako defenditu dute lehenik noain arte, geho Amaiurren, geho Ondarrabi arte, eta nola beden ez zirela denak ados. Bistan dena bazela Nafartar, Zaldun edo jente zumait, altezienak Kastilako ideia horrekin, baina ez denak, beti bezala, eta beraz iritzi hori ere bada, edo ikusmolde hori, eta hasteko Amaiurreko jenti, eta uste dut Amaiurretik gehiago ere, anitzek pentsatzen dute, Nafarroa konkistaturik izan dela, eta beste bide bat, beste aukerra bat, erantzunik posible izango zela. Konkistatu duk lujau bere nahiaren kontra, eta menperatu herria bortizkerian. Ebatzi duk Nafarroa! Baina laster beharko du baitzuli, zeren eta gure erreinu zaharra ezin baita luza zireka denetan bizi. Xuti Nafartarra! Xuti! Beraz egiten dugu olako lanen medioz, uste dut ideki bide bat,
Bena, nik beti errandeet, ebenko jenter, egiten baduzu zerbaitenekin, nik eskualduntasun pixka bat ematen dut laner. Har edo utz, tranquil. Bena izan dute egin, eta untsa pasatu da, eta uste dut harremana sortu dutela amaiurrek jentekin, eta egia erran, apaltasun puska batekin, nire iritziz eskualerria hola ere da egiten, konkretoki. Jenteak kutsatzez, eta unhartzez, besteak ez duela agian osoki nik bezala pentsatzen, bena badugula ere eta erroa anitz algarrekin eta historio bide luze bat algarrekin.